gaur itzibien beste atal bat. Beraz, guztiokin, Ana Goitia! Kaixo! Ondo? Esango dizuet, Anak ez dakiela zertela etorri den gaur. Ez daukat idearik pez. Ez nau nahi esan ezer. Osa, nao, en un sin vivir esaten dana. Ez nau esaten ezebez. Ke miedo. Gaur, jolas bat ekarri dizut, bai? Jolas bat? Presto de jolasteko? Venga, vale. Poltsatxo honekin jolastuko dut gaur, zer iruditzen? Ondo, zer da hor boltzan. Hemen barruan, jende ezagunaren izenak daude. Orduan, jolasak izena du, hil ala muxukatu. Beneta? Bueno, ez da hil da hiltzen utzi. Baina zeupen gozu, ez da? Bai, bitokin gozu. Ah, vale. Orduan, bi izen atera barko ditugu bakoitzak eta erabaki nor utzeko genuken hiltzen eta nor muxuko. Hori super gaiztua da. Ba, nita lehenengo izena, sartu eskua. Chris Hemsworth, bai, klaro. Kusi bat da Aitziber. Eta bestea Chris Hemsworth. Hau da Thor. Hau ederra dago, bai, super ederra dago. Me encanta, tan aixun guztezea. Baina nik etxigen badaukat... Chris, badaukat hau baino bia. Orduan hau hil eta, por supuesto, Aitziber Garmendia muxukatu. Aitziber, fenomena. A ver, alias, a ver. Ba, bi izen ez da? Venga. Carlos Sobera eta Xabi Alonso. Ui, hombre, gatxa ez da. Nik argi daukatzen esango neban. Osea, Carlitos, tío. Te encanta Carlitos, ez da? Carlos supermajoa, esan barra. Eta Carlos ez da utzet eta Xabi ez. Baina aukeran, Xabi Alonso muxukatu eta Carlos Sobera... Tiene su punto, ¿no? Gure Xabi, bai. A ver... Hiru ez, bi. Unax Ugalder eta... Fermin Muguruza. Ba, Fermin asko gustatzen entzat, musikari bezala, oso ona, eta Unax Ugalde be, aktore ona, eta ganera, ba... Gauza dira, zen modu mutila dago. Así que, Unaxeri mozutxua, eta Fermin sentitzot. Zerren gotzau, ba? Holan diraz gauzak. Amaitu da jolasa, Anita! Gaurko zamaitxu dugu. Gustatu zaizu? Bai, gustatu zait, Bueno, batzoi gustatu bat zaizu, igual beste egunen baten errepikatuko dugu, bai? Eta zuek ere egin dezakezu, Claro. Bueno, muixo bat denontzak, eta laster arte, Agur, ondo izan!